nola... Zaten du berak. Bai, ni egon nintzen berekin nizketan, egun hortan, eta bai, letrak eta ezagutze zitun, eta komentatze zitun, da... Holako begiradak, nik usteet humanizatu egiten dutela, ez da, politikoa. Eta baita Donostiko alkatearen agerpena, oso humanoa da, eta, bueno, holako gauzak, Arzaiuz, nik usteet begirada hurbil hori oso gutxi atera degula hemen, eta jendeak eskertu egiten dula, beste estilo bat. Eta ikustea denok erala berdinak, ez da? Denok ea igualak, edo Brian Curren gaztari buruz hitz egiten ikustea, edo Footin egitera doala esana zentzutea, ez da? Denok era hemen personak, hortan ez gerain desberdinak. Igual ikusten dituzu kanpotik eta pentsatezu hau ez dakiz zer dala bestea, ez dakiz nola jantzita bestea, ez dakiz zer puestotan, baina gero mai baten bueltan jaten egon geranian beraiekin, edo berriketan korro batian konturatzen zera dano gehala berdinak. Eta denok osatzen dugula gizartea. Denok.